Egunon, sare herritarraren izenean, eskerrak eman nahi dizkizuegu guztioi, konponbidearen, bakearen eta bizikidetzaren aldeko bigarren jardunaldi hauetan parte hartzeagatik. Ongi etorri denak. Joan den urteko urrian, Donostian egin genituen lehenengo jardunaldietan egin genuen bezala, saiatu gara gaur islari gisa parte hartuko dutenak, esperientzia handiko pertsonak izan daitezen, giza eskubideen defentsan, indarkeriaren biktimen tratamenduen, presoen egoerari konponbidea emateko norabidean. Hori guztia munduko hainbat lekutan bizi izandako gatazken ondorioa da. Eta Euskal Herrian balio diezagukete gure egoerari irtenbideak bilatzeko moduaren adibide gisa. Ez beste alde batzuetan bizi izandako gatazka guztiek, ez bakea bilatzeko aplikatu diren konponbideek, ez dute mimetikoki aplikatu behar Euskal kasua deritzona. Baina seguru asko gure arrazoiei aurre egiteko balio behar diguten adibideak direla. Baina horretaz guztiaz hitz egiteko, gaur jardunaldiaren lehenengo zatian, Michael Culbert Irlandarrak eta Rolf Meyer Hegoafrikarrak parte hartuko dute. It's a real pleasure to have you here. Atsegin handia da, zuek hemen izatea. Rolf Meyerri dagokionez, galdiaren eragozpenak ez diote hitzi gurekin egotera iristen. Baina milaka kilometrotara bideo elkarrizketa baten bidez bere esperientzia azalduko digu. Bigarren zatian, Olatz Iglesias, Carlos Martín Beristain eta Paco Etxebarria entzungo ditugu. Jardunaldiei amaiera emateko Maria Jauregik eta Joseba Azkarragak hitz egingo dute. Horiei guztiei eskerrik beroenak eman nahi dizkiegu jardunaldi hauetan parte hartzeko gonbidapena onartu dutelako. Zalantzarik gabe, presentzia horrek garrantzi handiko ekinben bihurtzen baitu jardunaldi hau. Eskerrona, Xabier Madariaga eta Naroa Iturriri. Horiek izango baitira jardunaldiaren moderatzaile eta koordinatzaile. Mila esker. Besterik gabe eta konferentzia honetako lehen zatiarekin hasteko, Xabier Madariaga eta Michael Culberti deituko diet. Aurrera, zuena datzan da. Eskerrik asko. Egunon, eskerrik asko, aurkezpenagatik. Eta eskerrik asko gurekin bat egiteagatik, gaur, larunbat goiz honetan. Begok esan bezala, nazioarteko begirada batekin hasiko dugu gaur eguna, munduko bi gatazkari, Irlandari eta Hegoafrikari fokoa jarriz. Eskerrak eman Michael Culberti gurekin izateagatik. Thank you, thanks a lot for being with us. Hamarkada luzetan gure herriak sufritutako violentzien ostean, nork imaginatuko zuen 2011an etak bere jarduera eten zuenean, handik 15 urtera, oraindik ere dozenaka preso izango genituela. Ba puntu horretan gaude. El camino de la violencia, las violencias... Indarkerien bideak ondorioak utzi ditu eta gizarte gisa konponbide bat bilatu behar dugu lehenik, alik eta azkarren. Azpimarra. Erreparazioari, espetxe politikari eta torturei ere jarriko diegu azpimarra. Lehenengoari dagokionez instituzioek egia da esfortzuak egin dituzte, egin izan dira esfortzuak biktima guztiei erantzun duin bat ematen saiatzeko, baina zenbait alderdi politikok egiten duten biktimen erabilerak ez du bat ere laguntzen. Eta agerian da, desoreka argiak egon direla biktimek jasandako violentzia motaren arabera. La política penitenciaria también ha visto en los últimos 2 años ha visto avances. Espetxe politikan aurrera pausoak eman dira azken urteotan, baina 60 eta preso baino gehiago daude bigarren graduan. Beste mota bateko presoa balira, erregimen irekian edo 3. graduan egongo lirateke. 1000tik gora tortura kaso izan dira gure herrian. Eta gehienetan torturatzaileak ez dira zigortuak izan, eta zigorra izan bada, gero barkamena etorri eta promozioa ere ikusi ditugu. Nola promozionatu dituzten.
En el mundo no hay dos conflictos iguales, lo decía... Munduan ez daude bi gatazka berdin, hori hala da eta horregatik konponbidea ere testuinguraren arabera egokitu beharko da. Etak jarduera etetean etzen bake prozesurik ireki. Eta agian horrek elkarbizitza zaildu egin du. Bidea luzea da, oso luzea, adostasun puntuak bilatzeko bide hori. Baina nik uste herri honetan gehiengoa ados dagoela esaten dugunean soilik egi guztiak kontutan hartuta eraikiko dugula elkarbizitza. Así es que lo dicho, vamos a ver cómo lo hicieron en dos casos. Beraz, ikusiko dugu nola egin zuten Ipar Irlandan, Hego Afrikan, eta ez dugu kopiatu nahi, baina bai ikasi nahi dugu, haien akatz eta puntu indartsuetatik. Dut eta berehala goaz berari egin nahi dizkiogun galderekin. Belfasten jaio zen, 1970ko hamarkada hasieran Iran sartu zen, eta 1978an atxilotu zuten bizitza osorako kartzela zigorra ezarri ziotelarik. 16 urte beteta, kartzelan 16 urte beteta, 1983an askatu zuten. Kartzelan zegoela, gizarte zientziak eta hezkuntza eta aholkularitza ikasi zituen, eta egun koizte deitzen den elkarte bat zuzentzen du, 25.000 preso hoiek osatzen duten sare bat da, eta laguntza eskaintzen du eta adiskidatze lanetan, adiskidetzea sustatzen lan egiten dute. Beraz, ondo baderitzozue, bere lanari buruz galdetuko diogu lehenengo, gainera hau adostutako galdera, bueno, denak dira adostutakoak, baina honekin hastea esan dit. Please, Michael, could you tell us... Michael, zer egiten duzu koizte zuen elkarte horretatik? Well, thank you for inviting me here. Mila esker lehenik eta behin gonbidapenagatik. Yes, because as a structure was sent off Gure to cater for erakunde hori sortu genuen preso politikoen askapenean lan egiteko, arrazoi politikoengatik eta Britainiarrekin izandako gatazkarengatik espetxean zeuden pertsonen askapenean lan egiteko. Eta niretzat zaila da terminologia zuzena aurkitzea, baina Irlandan iruditzen zait denek bazekitela gauzak gertatuko zirela eta gauzak aldatuko zirela. Eta gure kasuan, espetxean gondenekiko, gobernuak izandako jarrera erabakigarria izan zen. Bizitza osoko zigorra genuen 400 pertsona geunden Irlandan, baina geunden ere Ingalaterran, Alemanian, eta uste du Frantzian ere espetxeratuta geundenak. Beraz, sakabanatuta geunden. Eta hori gakoa izan zen, gatazkari ebazpen bat aurkitzeko gako izan ziren presoak. Eta oso modu soilan azalduko dut. Ikusi genuen, jarrera aldaketa bat gertatzen ari zela, Britaniar gobernuaren eskutik, eta zigor luzea zituzten presoekiko jarrera aldaketa bat gertatzen hasia zela. Baldintza, bazen guk onartu behar genuela, halako damu maila bat, eta bai izan zela erabakigarria gobernuak jarrera aldaketa bat egitea. Eta orduan errepublikarrek ere esan zuten, tira, badirudi hemen gauzak mugitzen hasiko direla. Zer gertatu zen, zergatik jarrera aldaketa hori gobernuaren aldetik. Nik garai hartan espetxeratuta nengoen. Eta noski, guk jasotzen genuen informazioa gure burkideen aldetik jasotzen genuen. Eta jendea hitz egiten ari zen kaleetan, eta gure artean ere hitz egiten genuen. Baina gertatzen zena zen, ofizialki jarrera gobernuak agertzen zuena bazela ez zutela hitz egingo terroristekin, baina etzen egia, ez da, bazegoen atzetik alako elkarrizketa bat. Oso labur kontatzeko. Hasi ginen, espetxeetatik ateratzen, baina ez genuen ezer, inolako erraztasunik. Eta bazegoen egiturazko gabezia bat. Baina,
ezakit kasualitatez, izan zen, Europar Batasunak finantzaketa ezarri zuen bakearen alde, eta hala, erakundeak sortzen hasi ziren, eta hasi ziren lan egiten bakegintza horretan. Some Irish Republicans then started a plan for Irlandan, errepublikar batzuk hasi ziren plangintzak prestatzen, finantzaketa horri esker, bulegoak irekitzen hasi ziren, eta noski ez gintuzten askatu denak kolpean, pixkanaka, modu mailakatuan, askatu gintuzten, hilabeteetan zehar, eta ordurako bagenuen zerbitzu bat non esaten ziguten zer behar duzu, zer egin nahi duzu, eta hor laguntzen ziguten gauza materialekin, bazegoen halako finantzaketa bat ere, aholkularitza ere eskaintzen zuten, senideentzako babesa ere eskaintzen zen. Jende asko, beraien senidengana itzultzen ari ziren 16 urte eta gero, eta horretarako laguntza behar genuen ere. Eta horri guztiari erreparatu ahal izan zioten finantzaketa hori ere egontzelako. Zuk egindako elkarrizketak irakurtzen egon naiz, eta okerrez banago kontatu zenuen, zuk ikasi ahal izan zenuela Europako finantzaketa horri esker, eta parte hartu ahal izan zenuela ikastetxeetan egiten ziren programetan, ez da? Hitzaldiak eta horre egiten. Etzen berez banuen helburu bat, bai, lehen esan dudan bezala, askatu gintuzten, modu mailakatuan, Irlandara ekarri gintuzten, eta bertan askatzen gintuzten, ez da? Eta, hala, hasi ginen pixkanaka, komunitatean sartzen, komunitatea berriro eraikitzen, eta hor, genuen aktivismo politikorako aukera, eta gure kasuan, autua bazen bake prozesuan gure ekarpena egitea. Eta guretzat funtsezkoa zen ikastetxeetara joatea. Guk hitz egiteko gaztei ere, ez da, eta saltzeko begira. Kasu batzuetan, iruditzen zaigu zerbait ongi dagoela, baina egoerak aldatu egiten dira, gauzak aldatu egiten dira, beraz, irizpide hori izan behar dugu. Eta guk hitz egin nahi genuen gatazkari buruz, gazteekin ikastetxeetara joan ginen, unibertsitate batzuetara ere joan ginen, baina zailtasun handiagoak izan genituen komunitate taldeetara ere joan ginen, gure komunitate osoan egon ginen. Eta parte hartu genuen komunitate osoan. Eta guk parte hartu genuen, noski, ezagutzen genituen horiekin, baina baita ere, gure esan dezagun babesleak izandakoak ez ziren horiekin. Bagenituen kontaktuak eta beraiek ere gurekin etortzen ziren komunitateetara, militarra, poliziako kideak ere. Eta hiru ikuspegi, narratiba desberdin eskaini ahal izan genituen. Irakoa izandakoa, lege arloan lan egindako pertsonak eta indar polizialetako pertsonak, ez da? Hiru kontakizun horiek izatek genituen. Batzuetan poliziako kideak ziren, batzuetan armadako kideak izandakoak, eta hor erakusten genuena zen hitz egiten ari ginela, ez da? Ez genuen gure burua zuritzen, egiten genuena zen gatazkaren testuingurua hitz egin, ez da? Kontatu, eta jendeak ulertzen du, ez da, hori egiten duzunean. Eta hori ere gure prozesuaren parte izan zen. Lagundu zigun aurrera egiten, eta esaten, badirudi honek funtzionatzen duela, ez da. Espetxean egon zinetenak, beraz, aktiboak izan zineten, ez da, bakegintza horretan, bai, zuen zeregin hori izan zenuten, bai, eta badugu oraindik ere datorren aste artean, joango naiz Irlandan dagoen komunitate txiki batera,
Eta bakoaz ni, beste gizon bat, zeinaren emaztea bomba batekin hil zuten, iraren bomba batekin, That man, eta this child had suffered so greatly. gizon horrek eta bere semeak asko sufritu dute, azken hamarkada hauetan. Baina gizon zintzoa da, He said somebody's phone bai, was bai, telefonoa ez da, lehen komentatu dugu baten batek joko zuela. Ba, gizon hau, gizon zintzoa da, ez? Eta bera, still has his loss. ba, noski, bere galera du, bere aurrak ere galera hori du, hori ezin da aldatu, baina biok elkarrekin goaz, komunitate horretara, Belfastetik gertu, kontatzera, ez? Zergatik den garrantzitsua bake prozesua, eta bera kontatzen du, berari zergatik iruditzen zaion garrantzitsua bake prozesuan parte hartzea, nire erakundeak, bere emaztea hil bazuen ere, ez da? Eta bera joaten da, bere historia kontatzen du, bere bidaiari buruz hitz egiten du, eta oso garrantzitsua da bere ekarpena, ez? Azaltzen du, nola hasieran oso nahasita sentitzen zen, Jerry Adams eta lako pertsonen hitzartzak entzuten zituenean, baina kontatzen du bere historioa. Eta ikusten ari gara horre funtzionatzen duela, ez? Ideia ona dela, historio hori partekatzea. Eta preso politikoek gatazka bizi izan dugu, espetxean egon gara, eta Without anybody dying. ikasi dugu, ez da, gure helburuak landu ditzakegula, inor hiltzeko beharrik izan gabe, ez da, bake prozesuan ikusi dugu, badugula ere erreferendumaren agintza hori, eta ikusten ari gara, People adhere to it. The other thing is, there's no longer an ikusten ari gara, aukera hori badagoela, jendea bozka eman dezakeela, eta dagoeneko ira ez dagoela, ez da? Ez dagoela aktibo, 98ko akordioaz geroztik badago, benetan gatazkaren berri ez duen, belaunaldi oso bat. Eta guretzat garrantzitsua da, jendeak ezagutza izatea, ez da? Berriro iraganeko egoerara itzulez gaitezen. Because, I'll explain that to you. There are some people within the general Republican Errepublikar komunitate esan dezagun orokorretan, oraindik askok esaten dute Britaniarrei aurre egin behar digula, ez da borrokatu behar dugula, guk hori esaten genuen, ez? Baina, noski, kontuan izan behar dugu aukera baldin badaude, bideak baldin baditugu, beste referenduma zertarako borrokatu, ez da, baditugu gure egiturak, eta we're so positive in the zentzu horretan sentitzen dugu aurrera pausoak ematen ari garela. Eta horregatik ez dugu inorri izutu nahi, eta horregatik ez dugu indarra baliatu nahi. Benetan pentsatzen dugulako horrela baditugula bideak, eta aurrera egin ahal izango dugula kalitatez gainera, eta guk borrokatu genuen kalitate hori eta berdintasun bat egoteko, eta hori ikusten ari gara gertatzen ari dela. Zuk azaltzen duzun esperientzia horretan, guk kanpotik ikusita ikusten dugu halako bake prozesu ideal bat. Colbert jauna, ezakit azaldu dezakezun non asmatu duzuen, zer arrakasta izan dituzuen eta zer akats izan dituzuen. Esango nuke, negatibotik hasiko gara. Esango nuke akats nagusia izan da, lehen oso arro esatu dan hori, ez, referendumarena. the Good Friday Agreement 88ko akordioan, by Mr. Clinton. The British Prime Minister Britaniako lehen ministroak eta Irlandakoak, parties in Ireland eta Irlandako alderdi nagusiek ostiraleko akordio hura sinatu zuten, eta hor jasotzen zen erreferendumarena. Erreferenduma izango zen Irlanda berriro batzaren ingurukoa, bai ala ez, bozkatu ahal izango zen erreferendum hartan. 98an sinatu zen eta erreferenduma oraindik ez da egin. That's a major failure. Beraz, hor esango nuke badugula akats, edo akats handietako bat, ez da, hori ez da, atera ongi. It wasn't used. Eta
Ez nuke esango euforia sentitu genuenik, baina bai sentitzen genuela gauzak aldatzen ari zirela, ezta? Eta jendeak ikusten zuen esaldi hori, esaten zuen erreferendum bat egongo da, hori zegoen akordioan, ez zuen esaten noiz ordea, ezta? Eta ikusten zen alderdi politikoek eta gobernuek sinatu zutela hori, ezta? Eta noski, hor, iruditzen zaigu, akats bat gertatu dela, eta hain zuzen ere ez dela egin, baina zer da lortu duguna, zein da arrakasta handiena akordioa sinatu zenetik ez dela inor erail. Eta batzuek bere buruari buruz esaten dute, errepublikano aktivistak direla, eta uste dut haiek 98tik halako profileko pertsone bi poliziakide zituztela, baina gainerakoan gertatu da aldaketa bat, ezta? Eta hori da alderdi positiboena, bai? Irlanda gaur egun leku seguru bat dela eta jarduna politikoa dela, ez da bide politikoari soilik eusten zaiola, ez dago mehatxurik zentzu horretan. Esan duzunez, orain Irlandan egoera baketsu batean zaudete. Eta badaude oraindik hartatu beharreko alderdiak, ez da? Badaude oraindik konpondu gabe dauden erronkak. That's not a term, it's just society living in a peaceful manner, is that what you mean? Bai, esan nahi duzu, orain modu baketsu batean bizi garela, ez da? Nik Belfastera joaten nahi zenean esaten, esango duzu hau leku segurua dela, ez? Eta esan, bueno, zu estatuarra izan da, esango nuke bai, ez hemen segurtasun handiagoa duzula, ez? Chicago baino. Baina, iruditzen zait, orain izan dezakegula desadostasun politiko hori alderdien artean, eta hori oso ongi dago, hori da alderdiak egin behar duten, orain ez dago pistolarik, eta belaunaldi oso batean ez da borrokarik egon, bai? Askok ez dute ez zerrentzun horri buruz, ez dute bizitu, ezakite zer den gatazka hori. Eta ni pozik nago nire ilobek ez dutelako bizi alako indarkeriarik. Ez dute alakorik bizi, eta hori da, oroar, Irlandan, uartean dugun egoera, eta hori positiboa iruditzen zait. Gazek nola pertsibitzen dutela iruditzen zaizu gertatutakoa? Eta egungo egoera, egia esan, ez nuke jakingo. Ez nuke jakingo, nik ikusten dut, nire hilobak kezkatuta daudela, gazteak kezkatuta goten diren gauza horiekin, eskikin, mutilekin, beraien jolasekin. Gatazka beraientzat ez da amaitu ere egin, beraientzat ez da existitu, ez da arazo bat izan, ez da? Beraien pentsamoldearen arabera. Baina norbait saiatzen bada, zerbait esaten, beraiei orduan bai agian, ez? Erreparatuko diotela horri. Eta batzuetan bai, ez? Daudela diskurtso batzuk saiatzen direnak, halako asaldura bat sortzen, baina horrez gain, eta nik ikusten dudan bezala, nik ikusten dut gaur egun, nik izan dute bizitza osoko zigorre kondena bat poliziak hiltzeagatik, eta gaur egun haiekin hitz egiteko aukera dut, ez? Eta Belfasten hitz egiten dut poliziarekin eta esaten, eta azkeneko tiroa noiz izan zen zuen aldetik? Noiz egin zenuten azkeneko tiroa? Eta haiek ere ezakite, ez da? Eta hori ona da. Hori ona da. Poliziak ez badaki noiz egin zen tiro azkeneko aldiz, niretzat hor ikusten dugu aurrera egin dugunaren seinale bat. Eta nik nahi eta galdetzen diet, eta ikusten dut ezakitela. Eta nik horrekin neurtzen dut gure bake prozesuaren arrakasta maila Belfasten eta herrialde osoan, bai? Did you have
what we call battle of narratives. Zuen kasuan gertatu alda kontakizunen gatazka edo borroka? Bai, izan dugu eta badaukagu. Oraindik ere, bai, konta iguzu mesedez. The battle of narratives, there's a dominant narrative. Badago narratiba nagusi hori, noski, bada Britaniar gobernuarena, ez da? Eta narratiba horren arabera, egoerak bilakaera bat izan du Irlandan, eta izan da erlijioan oinarritutako gatazka bat. Eta saiatzen dira, esaten, katolikoak direnak ez direla ongi moldatzen, protestanteekin, eta orduan Britaniar armada etorri behar izan zen, eta banandu behar izan zituen bi komunitate horiek. Hori da, beraien narratiba. Errepublikarraren arabera gure herrialdea luzaroan okupatuta egon da, eta ondorio ekonomikoak izan zituzen momentu batean nazkatu egin ginen, eta orduan erabaki genuen aurre egitea Britaniar gobernuari eta armadari, eta kolonizazio prozesuetan beti ikusi izan dugu nola kolonizatzaileak behar izan dituen beren babesleak, ezta? Eta ikusten dugu nola biztanleria unionistak babesten duen kasu honetan Britaniar gobernua. Eta gure analiziaren arabera, ies egin behar diogu planteamendu horri, ezin dugu esan erlijioan oinarritutako gatazka bat denik, ikuspegi postkolonial hori behar dugu. Britaniar gobernua ez da izan bakegilea, arazoaren zati handiena izan zen. Biztanleria banandu egin zen, Britaniarrak ez dira herri neutrala. Haien narratiban ala agertu nahi badute ere. Eta hori da narratiba nagusia, Eta barkatu, baina nik egunero hitz egiten dut Belfastera etortzen den jendearekin, eta nik aukera dudanean, nik azaltzen diet, ez? Nik esaten diet, zergatik esaten didazu katolikoek nola ikusten dutenako, atazkau politikoa da, ez da erlijioan oinarritutako, eta nik beti gertaerei buruz, egitatei buruz hitz egiten saiatzen naiz. Eta zer gertatzen da adibidez testu liburuetan, zer nolako isla dute narratiba horiek, edo edabidetan, oso galdera ona, noski. Sisteman oroar, narratiban nagusiaren lerrori jarraitzen da, ez da? Eta narratiba nagusian ez du ni bezalako pertsonok parte hartzen, ez da? Ni ez nago, hemen espetxean egon garen preso politikoen ordezkari gisa. Sinn Féineko kide gisa ere hitz egin dezaket, eta arazoak izan dituzte askotan gazteekin hitz egiten saiatzen zirenean, askotan zailtasunak izaten zituzten, eta askotan halako aurreiritziak edukitzen zituzten, eta oso modu sinplistan azaltzen zituzten, ez? Eta niretzat hori arazo bat da, Eta berdin zait, zer nolako gatazkari buruz ari garen, erlijioarekin lotutakoa, arrazarekin lotutakoa, normalean narratiba nagusiek oso modu sinplistan agertzen dituzte gatazkak. 2025, Irlanda. Oraindik ere banaketa bat ikus daiteke gizartean, hauek dira alde honetakoak eta beste alde horretakoak. Esango nuke maila batean baietz, baina nire erakundetik lan egiten dugu preso izandako pertsonekin, eta lan egiten dugu enplegua eskainiz. Espetxean egon direnean, hainbat pertsona elkarrekintza interakzio handia dago.
alderdi politiko askorekin hitz egin dugu, hauteskundeak egongo dira datorren urtean, eta bai, eztabaida egon badago. Komunikabideek askotan ez dute esaten gure organizazioek organizazio loyalistekin lan egiten dutela. Hori ez da hainbeste kontatzen, ez da hainbeste esaten. Eta zergatik gertatzen da hori. Kontakizun nagusi horrek ez duelako enkajatzen. Eta ez da hori berez islatu nahi, ez da erraza albiste hauek jakitera ematera, baina biktimak daude bi aldeetan, iraren biktimak daude, zeinekin bilerak egiten ditudan, eta baita beren familiekin ere. Ulertzen baitut, denok, etorkizun hobea lortu nahi dugula gure bilobentzat. Beraz, kontakizun nagusi hori iritsi da nazioarteko mailara. Ez dakit hemen zein den egoera. Nik uste dut hemen oso ondo dakizuela zein den bizi duzuen egoera. Eta gure gatazkan badago bai erlijio faktore edo alderdi bat, jende asko dator katolikoa den komunitate nazionalistatik, baina ez ziren sartu Iran katolikoak zirelako, baizik eta zapalkuntza britainiarra zegoelako, eta hori argi gelditu da. Beraz, kontuz ibili behar da kontakizun horrekin noski. 2025 hemen gaude, eta oraindik ere ikusten dugu zein izan diren gatazkaren ondorioak gure testuinguruan. Zeintzuk dira ateratzen dituzun ondorioak hemen gertatu dena ikusten duzunean. Hemen sarri egon naiz. Eta poztu egiten hau ikusteak nola egiten duzuen aurrera modu baikor batean. Badira egitura batzuk, presoak zaintzen dituztenak, familiek ere babesa jasotzen dute, laguntza jasotzen dute. Uste dut nolabait arindu egin dela presoen egoera. Irlandan, badakigu bakeak aurrera egiten duela pixkana eta pixkana ere lortu dela, baina batzuetan badugu presa hori, nahi dugu dena bizkor egin. Nik esan diezazuke dena da, hemen nik ikusten dut, hemen egiten dena funtzionatzen duela, naiz eta astiro joan, baina ez gelditu, ez begietatik galdu aurrean duzuen xede edo helburu hori. Zaindu beti pertsona guztiak, familiak, eta pixkana iritsiko da eguna. Eta ikusiko duzue bideak emango duela bere emaitza. Nik uste dut bide hori irekia duzuela, estrategia ona duzue eskuartean. Eta jakina exiliatuak, erbesteratuak dituzue, eta arazoak ere bai, dena ez da perfektua. Baina ez da zue pentsatu Irlandan ere dena konponduta dagoenik, ez da horrela, inondik inora ere. Britainiar gobernuak, esate baterako, legeria badu, legeria onartua, esaten duena gerra amaitu da, ez dago jadanik armarik. Baina oraindik ere ez da dena lortu. Oraindik ere badugu etiketa bat gure gain. Hau da, terrorista kriminalak izatearen etiketa dugu oraindik. Ni zaharra naiz jadanik, baina gazteek adierazi behar dute presoak izan direla, arazoak dituzte adibidez lana lortzeko. Autoa seguru bat lortu nahi dutenean ere arazoak izaten dituzte. Gauza hain sinpleetan arazoekin topo egiten dute gazteagoak direnek, beraz zailtasunak dituzte. Espetxetik pasatu direnak, adibidez familia bat sortu nahi badute, eta ezin badute motu naturalen egin, eta adopzio prozesu batean sartu nahi badute, arazoak izaten dituzte. Espetxetik pasatu direlako, eta oraindik ere hori gertatu egiten da Irlandan. Badira herrialde batzuk,
And quite simply, we're barred from zeinetan traveling there because the ezin British government have duten had bidaiatu Britaniar gobernuak etiketa hori, marka hori jarri dutelako gure bizkar gainean. Beraz, bai, arazoak daude oraindik, oztopoak daude oraindik, gainditu beharreko oztopoak jakina. Enplegua lortzea esate baterako funtsezkoa da pertsona baten bizitzan, bere ongizaterako, bere familiaren ongizaterako, eta langa oztopo zaila da, eragotzi egiten digu gizartearen zati aktibo izaten. Ni zorionekoa izan naiz egia esan, ni espetxea asatu nintzenean, gizarte langilea nintzen, nire emaztea irakaslea zen. Beraz, ekonomikoki nire familia egoera honean zegoen. Baina etzaio hori mundu guztiari gertatzen. Beraz, badira pertsona batzuek, lanik aurkitzen ez dutenak, edo zailtasun handiak izaten dituztenak lan aurkitzeko, beraz ez zuela pentsatu guk dena konpontzea lortu dugunik, inondik inora ere ez da horrela. Behar bada konpondu ditugu alderdi garrantzitsuenak, baina oraindik ere gauza asko gertatzen dira, gelditzen dira. Beraz, horregatik dago gure organizazioa, gure erakundean nahi diogu lagundu jendeari etxe bizitza bilatzen, bere familiak babestu nahi ditugu, seme-alabeei ere lagundu nahi diogu. Eta beraz, lan hori egiten dugu babes, laguntza, zerbitzu hori eskaintzen dugu, beraz dena ez da pentsa genezaken bezain perfektua. Azken galdera bat egingo dizut. Zuk gu ikusten gaituzunean uste duzu gauzak astiro da zela hemen? Bueno, nik ikuste dut aurrera zoaz dela, bai, aurrera egiten ari zarete, baina hau oso zaila da esatea nire testu inguruan oinarrituta. Eta Britainiar gobernuan ikuste dut amaterra dela, hasi berria dela Espainiako gobernuarekin konparatuta. Nire iritziz, borondate onaren falta ikusi dut nik antzeman dute Britainiar gobernuan. Eta uste dut gizatasuna erakutsi egin behar dela eta frogatu egin behar dela gatazka bat bukatzen denean. Gatazka bat bukatzen denean normalen izaten da negoziazio bat egon delako, eztabaida bat egon delako. Eta hori da pixka bat hemen behar bada falta dena. Borondate ona nire ustez funtsezkoa. Imagina dezagun egoera bat. Adibidez Palestinan gaur egun gertatzen ari dena. Palestinako belaunaldi berriek zer pentsatuko dute Israeli buruz. Borondate ona behar da, borondate onak arindu egiten ditu gauza ugari. Gauza ugari arintzen ditu etorkizunari begira batez ere, baina nik sentipen hori daukati Irlandan. Gu zorionekoa izan ginen, gatazka bukatu egintzelako, baina hor borondate on pixka baten beharrean gelditu ginen, faltan gelditu ginen, ezen modu isolatuan gertatu. Clintonek ere parte hartu zuen, bere ordezkariak bidali zituen negoziazioetara, prozesua bultzatu egin zuen, lagundu egin zuen, eta gero bai egon zela ordezkari berriak egon zirela, lehen ministroak diferentzia nolabait markatu nahi izan zutenak auzi honetan, eta hori benetan suerte handiko gauza izan zen. Nik uste dut hemen bai dagoela borondate falta, eta nik uste dut onberak izan behar dugula. Eta ongiaren alde egin behar dugula alegia, eta nork erakutsi behar du onberatasun hori, benevolentzia hori, nik behintzat oso argi daukat. Nik uste dut botere handienak duena, eta kasu honetan gobernua da, Espainiako gobernuan aldetik, bai ekarri dituzte preso batzuk hurbildu dituzte etxera, eta hori aurrerapen bat izan da, naiz eta motela izan den, baina hala ere aurrerapen badela esan dezakegu, eta horrela hartu behar dugu, eta ikusi behar dugu modu positibo batean. Ederki, gero hitz egingo dugu zurekin bideoaren ondoren, eta orain Rolf Petrus Meyer entzungo dugu. 1980ko hamarkadatan parlamentari eta Bota de Klerk eta Mandelan gobernutan egon zen. Alderdi nazionaleko gobernuaren negoziatzaile izan zen apartheidarekin amaitzeko. Eta Mandelan gobernuan
apartheidaren osteko lehenengo gobernuan ministro zuria. Gurekin izatekoa zen, baina Pegok esan duen moduan, hegaldi kontua dala eta ez dala, modu telematikoan besterik ez dago, Mikelek eta beste lankide batzuk egin zioten elkarrizketa pasadan astean, hoi minututxo dira, eta gero bueltan gatoz, bai? We come back, later. I think it's important that I give some context of how the South African process evolved up to the moment where I became a minister in the cabinet of President Nelson Mandela. That was at the conclusion of a period of 4 years of talks, literally starting with talks about talks, then talks, real talks, then dialogue, and eventually negotiations. And even once negotiations started, there were some breakdowns in the process. And every time when the breakdowns were there, we had to repair the process and start again. But nevertheless, after about 4 years of the whole process of talks about talks, etc., the new government was formed, democratically elected by all South Africans. And that was, of course, the change from apartheid to democracy in South Africa. That all happened in April of 1994. And just to remind you again, Mr. Mandela was released from prison at the beginning of 1990. So all of this took us 4 years to get to this position where the new democratically elected government could be formed. The reason why I'm mentioning this is to make it clear that, you know, we knew each other fairly well after 4 years of talks and negotiations. I had frequent opportunity up to that stage to interact with Mr. Mandela. But not only myself, also my principal, who was Mr. F.W. de Klerk, the last president of the apartheid government in South Africa. And so we had developed a good understanding and a good relationship and a basis of trust, so that when the change happened and I was incorporated in the new government, it was not a surprise, it was not a shock. We had a fair understanding of each other. It didn't mean that all the differences were suddenly out of the way. There were certain differences that remained. But the reality is we had a basis on which we could work together. As far as your question is concerned, I was part of those that represented the white community in the transition. And we didn't have all the support of all the white people, as you can imagine, because about 30% of white people didn't support the change. And some of them were very strongly against the change. But since we had the mandate from the majority of white people, we could proceed, and I think that was very important. So when we entered the new government, and us representing the white community, it was not a matter that we were standing on our own. We at least represented 70% of the white population. And that enabled us to go forward and do what was required in terms of creating the new South Africa. And I think I can say it was a smooth transition. Unexpectedly so, because many people up to that stage in the world expected that there will be a blow-up of the process, that we will not reach that moment of transition from apartheid to democracy. But fortunately, we managed in such a way that it happened very smoothly. And the transition was actually, I think one can say, a benchmark for others to follow.
major successes for us in South Africa was the fact that we successfully ended apartheid. As you will recall, apartheid was a very dictatorial system of prescription in which the white minority prescribed to the black majority. And that gave rise to the anti-apartheid struggle, which at the time of the end of apartheid was an international struggle of huge proportions. And for us, the success lied in the fact that we could manage that transition from apartheid to a democratic arrangement in South Africa, a new constitution that provided and guaranteed democratic rights for all South Africans. That, I think, was a major success. And like I said earlier, it was unexpected for many around the world. So that was the success. The failure, I think, was the fact that we didn't bring about all the expectations that the black majority in South Africa had about what democracy would really mean. And we're still, to be frank about it, we're still struggling with those expectations today. It's 30 years later, and many expectations that black people in South Africa, the black majority in South Africa had, have not been fulfilled. Because the people at the bottom end have not seen the results of what the democracy means. The people at the higher end, those that can take care of their own needs, are in a good position. I'm talking about all South Africans, black and white. But people at the bottom end have not been satisfied. And for that reason, I think we have to look back and say to ourselves what we could have done better to ensure that that aspect was also addressed. And I think, if I have to be honest with myself in this regard, what we should have done after the transition, in other words, once we concluded the democratic constitution, we should have further planned on how the transition actually evolved in a socio-economic way, so that a socio-economic transformation could also take place. The success reflects on the political arrangement, on the fact that every person got a vote, which they didn't have in the past. But the socio-economic transformation was incomplete. And unfortunately, even today still, for many South Africans, still remains incomplete. Well, I think that's a very important question, and I don't think there is a clear answer to that, to be frank. And it comes down to the fact that all of us have our own, each of us have our own interpretation of history and what it means. I think under the leadership of Nelson Mandela, South Africa was extremely fortunate, simply because he was a person that led the reconciliation between black and white in South Africa. He had all the reason himself to lead a process of separate narratives, because he was 27 years imprisoned, as you know. But he came out of prison and never showed any vengeance or any revenge. And that was exceptional. And that is one of the reasons why I think the whole world holds him still in high regard for the person he was. But today still we're struggling, long after his death, we're still struggling to really ensure social cohesion, if I can call it that. Meaning black and white addressing the perspective and the future from
exactly the same point of view. And I don't think it's possible, at least not yet. Maybe in generations to come, hopefully it will change. But to be frank about it, the majority of black people today even would still blame white people for apartheid. It's 3 decades later, but they would still hold white people responsible for apartheid. White people on the other side would say, but it's 3 decades later, can't you forget? And it's not possible. We all know that, you know, to move from where we were as a country, living in racial segregation for 300 years, to change it in 30 years is almost impossible. And I think one has to keep that reality in mind. And I think it applies to many conflicts where the same characteristics would prevail. So I think it's important that we have to be honest with ourselves and say that we have to keep on working at building the same narrative, but it will take some generations still to come to make that happen. And I think we have to be patient with each other in that regard. Well, from my observation, and I'm sitting here at the southern tip of Africa, which is far away from the Basque Country, but from my observation, I unfortunately have to say that I think the process is not complete yet in the Basque Country. And there are probably 2 reasons for that. The one is that there was never really a peace agreement. And secondly, as a result of that, there was not really a process of reconciliation at any stage. And the reason why I'm pointing out these 2 factors is that in our own case, we fortunately first had an agreement about the future. And that agreement was the new constitution, the new democratic constitution for South Africa. That was our real peace agreement. But once we had the peace agreement in place, the new constitution, we could ask the question, what went wrong in the past? And that helped us to establish the Truth and Reconciliation Commission. And that was the process of reconciliation. What I want to repeat is the fact that we first had agreement about the future before we asked the question about who was wrong and why. So we looked at the future first and then said, let's ask, why did it happen? I think if it was the other way around, South Africa might not have seen a peace agreement either. But we could negotiate a new constitution with an aspiration for the future. We could say to each other, what is it that we want from the future? Instead of what is it that we want to protect from the past. And once we had that agreement through the new constitution about the future, we had the process of the Truth and Reconciliation Commission. And my advice in all situations where I've been involved over the last 20 years would be that it's important that the peace agreement is to be followed with a process of what is now commonly known as transitional justice, or as we call it, Truth and Reconciliation. And I think, you know, in your own situation, the Basque people would be entitled to ask for a process of truth and reconciliation. Because truth and reconciliation in South Africa meant 2 things.
it asked the question about who was responsible. And by doing so, we managed to get perpetrators and victims talking to each other, physically talking to each other. Perpetrators and victims. It was a very appealing process. It was emotional in the South African case, as you can imagine. But it was necessary because it also contributed towards healing. People could start to make peace with each other. So that was the one major aspect of the Truth and Reconciliation. But out of that, there was also the process of reconciliation. And although the South African process was not perfect in every respect, and I can point out where the failures were, it was at least successful to the extent that we had a successful reconciliation process that went along with the constitutional transition to democracy. And we were very fortunate, of course, that we had the role of the religious community playing a very important role in that regard. We all know the role of Archbishop Desmond Tutu in that regard, who was formidable in his reconciliation process as leader of the Truth and Reconciliation Commission. I think a number of factors played a role in our case, which I would like to highlight, because I think it can be applied in other societies as well, where there's conflict. The first is that we followed a fairly inclusive process. In other words, when we started to talk and develop dialogue and negotiations, all the relevant stakeholders on both sides of the conflict became part of the negotiating process. And it was Mr. Mandela who was insistent on the fact that all parties, all role players, everybody with a different persuasion should be part of the negotiating process. It was very inclusive. It was not only the big parties, it was also smaller parties, because in that way we accommodated so many different persuasions. The second was that we, through the process of negotiation, succeeded in building relationships, personal relationships, across the divides that existed before. You can imagine when we started our talks in South Africa, we started off as enemies. It was serious. Black people hated white people, understandably so. And it was only through the fact that we had to sit down with each other, talking to each other like you and I are talking now, looking each other in the eye and say, who are you? Where are you coming from? Tell me more about yourself. And in that process, we developed relationships. And out of the relationships, we also developed trust in each other. And that is one of the major characteristics of the South African case. I tend to offer the example of Mr. Cyril Ramaphosa and myself. He is now South Africa's president, as you know. But at that stage, he was leader of the ANC negotiating team. I was leader of the apartheid government negotiating team. We started off as enemies, and we ended as friends.
simply because we developed a level of trust in each other, knowing each other, respecting each other. We didn't agree on everything, but that was not necessary, but it was important that we trusted each other. And the third element was the fact that we took ownership. We didn't pass the responsibility to outsiders. We didn't even have mediators to resolve the problems for us. We acted as our own mediators, simply because we took responsibility and ownership ourselves. I give these as principles that informed our process. And I think you correctly said, all conflicts are different. The Basque situation is completely different to that of South Africa. We can't replicate in the Basque country what we experienced in South Africa. But what we learned in South Africa can be adjusted and adapted to make it work also in the Basque country. And I would say it's never too late. Those frustrations that you might experience even today still have to be addressed, because they won't go away without being addressed. And I think that is important. Well, I think I would add 2 points. The first is that we were fortunate to have leadership in South Africa that led the process, of which Mr. Nelson Mandela was most prominent. But there were other leaders as well. But we succeeded in overcoming our challenges because of the leadership and the commitment by all the leaders to find a peaceful solution in South Africa. And I think that is why it's so important that you mentioned yourself that a peace process is required. You can't end a conflict without a process of dialogue. You can't end a process of conflict successfully without a dialogue, where the opponents or the former opponents come to sit together and find the real solutions. And combined with that, a process of reconciliation. So I would like to emphasize in conclusion those 2 aspects. It's for me a great pity that I can't be with the audience when you have the meeting next week. I think it's on the 17th or the 18th. It's for me a great pity. I regret that I can't be there. And I hope that next year I would have the opportunity to visit again the Basque country and have thorough discussions and explore what can be done to address the unfinished business as far as the peace process in the Basque country is concerned. I wish you well with the conference. I hope it goes very well. And please don't hesitate to reach out to us in South Africa. And I can bring along maybe some of my former opponents, some of my former enemies when we come to talk, because that makes it so much more powerful if we speak from the position of where we were and how we can share the way in which we made peace in South Africa. Thank you very much. Piskat, berandu guaz, baina beste 5 minutu eskatuko izkizuet, eta listo. Major
He spoke about next year's conference. We hope there is no more Datorren conferences. It urteko will be a good thing. biltzarra hitz egin du, espero dezagun ez egota gehiago, ez da? Albiste hona litzatekelako. Baina, Meyer jaunari entzunda, eta zuri entzunda, biek hitz egin duzue hitz egitearen eta berradiskideatzearen beharraz. Berak esan du prozesua amaitu gabe dagoela Euskal Herrian. Eta azpimarratu egin du konfiantzaren garrantzia. How do you Zuk trust each other? nola ikusten duzu konfiantza posible egite hori? Nola fidatu bestearekin? Hori ez da berez gertatzen, ez da? Alegin bat egin behar duzu. Ez da denborarekin gertatzen den zerbait. Guk egiten dugu lan bat, ez da? Lehen hil egiten gituzten horiekin, legegileekin, bai, soldaduek hil egiten gituztelako. Eta kontatu dizut ere nola, solasaldiak egiten ditudan gizonarekin, zinaren emaztea hiloa genuen. Eta hori ez da bere kasa gertatzen, hori landu egin behar da. Eta esango nuke gauza batzuekin gertatzen dena, enkajatu egiten duzula, ez? Jendarekin enkajatu egiten duzu, gauza bere kasa gertatzen dira, baina beste batzuetan lan pixka bat egin behar duzu, ez? Agian gure artean ez dugu lortuko, baina agian beste norbaiten parte hartzarekin lortuko dugu. Eta hala lantzen da, konfiantza. Denbora baterako guk Irlandan bitartekarien beharra izan genuen. Eta berak ez du aipatu adibidez, baina lan handia egin zuten gure kasuan konbentzi zen, ez da? Eta McBride izena zuena NC-ko komandante batek, aitona irlandarra zuelako. Eta bera provintzia batean, Hego Afrikan, polizia buru izandakoa da, eta bere etorri zen Irlandara, eta preso politiko ohi askorekin luze hitz egin zuena azalduz. Bere ezer pasatu zuten, gatazka armatua amaierara iristen ari zenean, hitz egiten zuten etorkizunaz, eta esaten zuten, beraiek izan zituzten zailtasunak, bazirela guk genituen berberak, ez da? Guk uste genuen gure zailtasunak gurea zirela. Eta bera kontatu zigun beraiek zer egin zuten. Beraz, batzuetan, iruditzen zaizu gauza zuri bakarrik gertatzen zaizkizula, besteen historiak ezagutzen ez badituzu, eta guri horrek lagundu zigun, bai? Lagundu zigun, izatea aldez aurretik konfiantza genuen pertsona batzuekin lan egiteko aukera izatea, eta besteen laguntza hori jasotzea. Eta guk bidaiak egin genituen, eta harremana izan genuen, eta handik etortzen zirenean ere, nik eramaten nituen, bai, Belfastera, Irlandako beste leku batzuetara, eta bazen gizon bat, gidaria zena, eta denbora eskaintzen zigun, bai, kontatzeko berak zer ikusi zuen, Hego Afrikan, eta noski gure testuingurua eta hiena oso desberdina zen, baina kontatzen ziguten zer egiten zuten, zertan asmatu zuten, zertan ez, baina animatzen gintuzten, ez da, ahaleginak egitera, epe luzeko bakegintza horretan, eta gu oraindik bakegintza prozesuan gaude, oraindik eraikitzen ari gara, bai, zuk oinarri bat egin dezakezu, baina tiroak ez egoteak, bombak ez egoteak bere horretan ez dakar bakea, bai, gero justizia, berdintasuna, beste hainbat gauza landu behar dira, bai, eta iruditzen zait, gure kasuan, asko ikasi genuela Hego Afrikatik, ez? Esan genuen, badaukagu bake akordio bat, asko lortu dugu, bai, baina dena ez dago konponduta. Eta gaur egun ere ez, oraindik gauza asko ditugu konpontzeko. Eta hor garrantzitsua da, bestengandik ikastea, asko gauzak oso ongi egiten asmatu dutelako. Hortan ari gara hemen, ez da? Bai, eta espero dut benetan lortuko duzuela.
ez duzue beti ondo egingo du, ez? Saiatuko zarete, baina pixkanaka lortuko duzue. Pazientzia beharrezkoa da. Pazientzia beharko duzue. Eta barkatu pixka bat luzatzen banaiz, baina agian gertatuko zaizue gurean bezala, ez? Guk oraindik ez dugu lortu errepublika batu bat, amore eman duzue Britaniarren aurren, ezue, guk esaten dugu, lasai. Lortuko dugu, zer, nola, borrokatuta, ez? Hamarkada daramatzagu borrokatu gabe, baina lan egingo dugu hori lortzeko, ez? Azkenean kritikak ere jasotzen ditugu epe luzeko ikuspegi horrekin lan egiten dugunok, bai? Irlandan bake prozesuan ez dugu izan sekulako arrakasta, nahiko ongi, goaz, baina gauzak ez dira berehala gertatzen. Pixkanaka, baina lortuko dugu, bai, lortuko dugu. Eta lortuko dugu borrokatu gabe, inorri hil gabe eta inor espetxean eduki gabe. Eta hori oso ongi dago. Pertsona bat hiltzen bada horrek gizarte osoari eragiten dio. Eta ez dugu horren beharrik gaur egun badaukagulako prozesu politiko bat. Baina pixkanaka doa. Baina gu pres gaude pixkanaka lan egiteko. Mila esker, Kolbert jauna, gurekin egoteagatik. Mila esker. Maitu dugu, bai? Hau izan da nazioarteari eman diogun begirada, nik uste biek adiskidetzearen garrantzia, adiskidetzeari eman dioten garrantzi horrekin gelditu gaitezkela, eta esandakoa, soilik egi guztia kontutan izan da, elkarbizitza lortuko dugu. Orain bai deskantsua, barkatu atzerapenagatik, bai? Eskerrik asko. Gero bueltan.